Kaixo, gure zibilizazioa edo bizimodua deskribatzeko hitzen baten bila hasiko bagina behar bada egokienetako bat automatizazioa izango litzateke. Hau da, gizakion lana makinek egin dezaten behar diren teknologia guztien batura. Automatizazioaren adibide pare bat erakutsiko dizkizuegu gaur. Hasteko biltegi automatizatu batera joango gara eta ez nola nahiko biltegia. Eta ate automatikoek nola funtzionatzen duten ere erakutsiko dizuegu. Itxuraz, teknologia sinplea, baina oso erabilgarria. Zalantzarik gabe mundu geroz eta automatizatuago baterantz goatz, baina oraindik telebista saioek aurkezleak behar dituzte. Has gaitezen! Elikagaiz betetako kamioi bat Eskanormandera iritsi da. Horrelako 50 bat etortzen dira egunero. Leclerc supermerkatuek Frantziako iparraldean duten zentro logistiko honetan, janariz betetako 1600 palet jasotzen dituzte guztira. Produktuak ez dira denbora luzez egongo instalazio hauetan, ordu edo egun gutxi batzuk barru irtengo dira, Normandiako, Reunion uharteetako edo Antilletako supermerkatu baterantz. 2021ko ekainean inauguratu zuten instalazio automatizatu hau, eta Ulma euskal enpresak diseinatu eta fabrikatu du. La réflexion autour de l'automatisme, elle est venue dès le départ. Hasieratik egin genuen automatizazioaren gaineko hausnarketa. Gure langileen lan baldintzak hobetu nahi genituen. Prozesuen automatizazioari esker gainera, lanpostu kualifikatuagoak eta hobeto ordaindutakoak eskaintzen ditugu. Eta horrek kalitate hobeko logistika dakar. Deskarga nasetan, orga jasotzaileen joan etorria etengabekoa da. Langileek kamioiak ustutzen dituzte eta harrera eremuaren ondoan pilatzen dituzte paletak. Momentu honetatik aurrera, prozesu osoa guztiz automatikoa da. Norabide guztietan doazen kutxen eta paleten mugimendua hipnotikoa da, ia zientzia fikziozkoa dirudi. Behin paleta, karrabolazko zinta garraiatzaileetan jarrita, kalitate kontrol automatikotik igarotzen dira. Bertan identifikatu, neurtu eta pixatu egiten dituzte. Paleta egoera onean dagoela eta neurri estandarrak dituela egiaztatzen dute, eta hala ez bada, robot honek irauli egingo du, paleta kastunak kenduko dio eta berri bat jarriko du horren ordez. Orain, paleta, 24 orga hauetako batean igoko da eta abiada bizian mugituko da, zehazki, segundoko 4 metroko abiaduran. Arrabolazko zinten aldean, teknologia honek duen abantaila da askoz ere azkarrago konektatzen dituela instalazioaren puntu desberdinak. Gainera, palet bat entregatzeko arazorik izango balu, sistemak erreakzionatu dezake. Paletarekin beste buelta bat eman dezake eta hurrengoan berriro saiatu. Horrek malgutasuna ematen digu eta botila lepoak eragozten ditu. Orgak autopista moduko honetatik igarotzen dira instalazioaren puntu nagusiak konektatuz. Paleten harrera eremua, biltegi automatikoa, eskaerak prestatzeko gunea eta bidalketa nasak. Haien mugimenduak optimizatuta daude eta buelta bakoitzean palet bat baino gehiago hartu eta utzi dezakete, autobus batek egingo lukeen bezala. Hurrengo geltokia biltegi automatikoa. 52 metroko eraikin erraldoi honetan gordetzen dira, hornitzaileek bidaltzen dituzten paletak, instalaziora iristen direnetik supermerkatuen eskariak prestatzen hasi arte.
Este almacén lo hemos diseñado teniendo en cuenta los Biltegi hau diseinatzeko, egoera arrunt batean izan daitezkeen sarrera irteera maksimoak kalkulatu ditugu. Eta lan karga handiagoei erantzuteko ere prestatu dugu. Sistema gai da kanpotik paletak jasotzeko eta aldi berean despaletizazio gunera eraman behar diren paletak ateratzeko. Biltegiko korridoreetatik aurrera eta atzera mugitzen diren igogailu moduko hauek garabi pilatzaileak dira. Hauek zehazki, 2 palet garraiatu ditzaketen urkila teleskopikoak dituzte. Langileek haien jarduna gainbegiratzen dute eta gerta daitezkeen akatsak konpontzen dituzte, baina biltegiak bere kaxa funtzionatzen du. Sistema informatikoak erabakitzen du non kokatu behar den palet bakoitza, biltegian igaroko duen denbora kalkulatuta. Paleten biltegia ikusgarria da bere tamaina eta automatizazio mailarengatik. Gainera, ez da eraikin arrunt bat. Kaixo Maite, horrelako proiektu bat ez da bi egunetan burutzen. 6 urte pasa ziren Leclercek Ulmara jo zuenetik biltegi automatikoa martxan jarri arte. Ulma handelinek oinaten dituen bulegoak bisitatu ditugu. Jakiteko nola diseinatzen diren horrelako instalazioak eta zer ezagutza aplikatu behar diren beraiek egiten dakitena egiteko. Soluzio intralogistikoak. Kaixo Maite, zu zara proiektuaren arduraduna edo ardura izan duena, ezta? Bueno, off the record edo esango dugu, arro zaudela esan duzu, ezta? Bai, arro nago, azkenian olako proiektu handi bat gauzatzeko gai izan garelako. Gaur galderak prestatu ditugunean hitz berri bat ikasi dut. Soluzio intralogistikoak hori da zuek egiten duzuena, ezta? Hoxe da. Soluzio intralogistikoak. Azkenean da, bezeroaren barneko logistika. Azkenean izan aldea eskarien prestaketa bat, izan alda estoka, izan alda bien asketa bat, bezeroaren eskaren arabera, aukera desberdinak ditugu. Pentsatzen dut proiektu hau elkarlanaren emaitza izango dela, ezta? Zer nolako sailek eta profesionalek hartzen dute parte errealitate bihurtzeko? Hemen arlo desberdinetako talde badago, azkenean ingeniari mekanikoa gaude, ingeniari logistikoak, organizazioan adituak, informatikoak, automata programatzaileak, ingeniari elektrikoak, montajean eta adituak, fabrika propioa daukagu, non gure transportadorea fabrikatzen ditugun. Niri burura etortzen zait puzzle bat dela, ezta? Milaka eta milaka pieza dituen puzzle bat, eta gainera funtzionatu egin behar duen puzzle bat. Bai, puzzle handi bada, ero esan algorike orkesta bat. Hori ere konparazio hori ere badekoa. Zatik azkenean bakoitzak bere partitura jo behar du, baina gero dana enpastatu behar da, eta soinu bakarra entzun behar da. Hala ere zuek etzarete berriak honetan, ezta? Ez, 40 urte. Baduzue atzetik ibilbide bat. Bai, hurrengo urtean, 40 urte beteko ditugu lan hauetan. Nola aldatu dira gauzak eta nola aldatuko dira? Begiratu dezagun etorkizunera. Azken finean, teknologia aldatzen den moduan, ez? Azkenean, hasieran hasi ginen, ero beharrak ere, hasi ginen, igual instalakuntza txikiak elektromekanikoagoak egiten, eta poliki, gero eta
ezagutza gehiago, informatika gehiago, robotika gehiago sartzen dugu, azkenean sortzen diren gauza guztiak sartzen saiatzen gara. Hau abia da bizian doa, ez da, gaur hau zabalik utzi gaitu zuen bezala, laizter etorriko dira gauza berriagoak. Bai, gu hemen beti berriztatzen gare, gauza berriak ikusten, behar berriak heltzen dira, eta horren arabera, moldatzen saiatzen gara. Oso ondo, Maite, eskerrik asko. Zuri. Gauero, supermerkatuek pertsiana jaisten dutenean, hurrengo egunean beharko dituzten produktuen eskaera helarazten dute eskanormandera. Hemen, sistema informatikoa da, eskaerak kudeatzea arduratzen dena. Lehenik eta behin, supermerkatu batera bidaliko diren produktu guztiak dagoeneko biltegian daudela ziurtatu behar du. Erosketa zerrenda horrekin, paletak biltegitik ateratzen ditu eta despaletizazio gunera bidaltzen ditu. Bi robot arduratzen dira paletetatik produktuak mailaz maila ateratzeaz. Etenik gabe egiten dute lan eta gai dira orduko 3.000 palet desegiteko. Gero, kutxak igogailu hauetan igotzen dira eta testura eta abiadura desberdinak dituzten zinta hauen bidez, kutxak banan-banan bereizten dira. Robotekin manipulatu ezin diren ontzi hauskorrak edo irregularrak dituzten paletak eskuzko despaletizazio guneetara bidaltzen dira. Postu ergonomiko hauetan langileek ateratzen dituzte kutxak paletak pixkanaka igota, zama handirik jaso beharrez izateko. Behin produktuak haien kutxatan bereizita daudenean, plastikozko erretilu batzuen gainean kokatzen dituzte. Banaketarako kutxek tamaina eta pisu oso desberdinak izan ohi dituzte. Arraboletan edo zintetan garraiatzeko egokiak ez diren formak izaten dituzte batzuetan. Guk kaxak erretiluetan jartzen ditugu, denak berdin tratatu ahal izateko eta errazago garraiatzeko. Sistemak produktuaren erreferentzia irakurtzen du eta erretiluaren zenbakiarekin lotzen du. Izan ere, softwareak une horretantxe erabakitzen du zer ibilbide egingo duen erretiluak instalazioan zehar. Ez hori bakarrik, dagoeneko badaki zer supermerkatura joango den eta zein paletetan kokatuko den produktu hori. Erretiluen gainean, produktuak beste biltegi txikiago honetara iristen dira eta palet berean joango diren beste produktuen ondoan kokatuko dira. Ez dute askorik itxaron beharko, izan ere, hau, biltegi bat baino, birika bat da. Gehienez ere ordu bat edo bi izan daitezke, justu paleta osatzeko behar den denbora. Birika honen funtzioa ez da produktuak gordetzea, metatzea baizik, eskarien prestaketa eta paletizazio prozesua arina izan dadin. Produktuak biltegitik irten eta paletizazio gunera iristen dira. Hemen, erretilua alde batera utzi eta ulmak patentatu eta teknikerren laguntzarekin garatutako robot hauetako baten ilaran jartzen dira. Lehen ikusi ditugun robotek hornitzaileek bidalitako paletak desegiten dituzte, normalean produktu bakar batez osatutakoak. Hauek berriz, supermerkatuetara bidali behar diren paleta mixtoak eraikitzen dituzte, tamaina eta pixu desberdinetako produktu ez osatuak. Ordena jakin batean iritsi behar dute, paletak egonkorrak izan daitezen. Sekuentzia hori kalkulatzen duen softwarea ere oinatin garatu dute. Haupa, kaixo, esan daiteke? Bai, noski. Zer moduz? Ondo. Zuek garatu duzu orain lanean ikusi dugun robotaren lan egiteko modua esan dezagun, ezta? Burmuina, softwarea, ez barruan duen hori, ezta? Bai, hala da. Duela 10 bat urte hasi ginen berrikuntza proiektu bezala MUkin elkarlanen, eta gaur egun proiektu ezberdinetan txertatuta dugu software hau eta erabiltzen dugu proiektu ezberdinetan. 10 urte azkar esaten da. Erakutsi diko diazu, nola funtzionatzen duen? Bai, noski, bai. Lementxe eseriko naiz? Wow! Tetris polita, bueno, Tetris hitza atera zait, baina badu, harremanik. Joko horrekin, ez zuen sistemak. Hori da, azkenen, hau da, izango litzateke, kalkulatu dugun paleta bat. Lehenengo egiten da mosaikon kalkuloa,
eta gero robotan arabera, sekuentziazioa. Hori da, mosaikoa da, nola jarri behar diren produktuak, ez? Bata bestearen gainean, eta gero ze ordenatan iritsiko diren robotera, ez da? Ze ezaugarri izaten dira kontuan? Produktu bakoitzaren, gu supermerkatura jaten garenan ez dugu zerbait euskorra azpian jartzen, ez da? Horrelako gauzak izaten dira kontuan? Ikusten dira kontun, artikulo bat euskorra dan, gainen ez jartzeko gehiago pixatzen hon zerbait, eta hemen ikusi daike, zein izango zen sekuentzia. Hor ikusten da kaja guztik banan, orden hortan itxi barraukea, gero robotak montatu alitzateko eta kaja beraien artean ez txokatzeko. Azkenen guzti jartzen baitugu, horrela montatuko zen. Tatxan esaten bezala, ez da? Hau izango litzateke emaitza. Eta gainera tatxan esan dut, beste truko bat ere baduzue. Ikus dezakezue, orain bertan Eska Normanden gertatzen ari dena, ez da? Konektago gaitezke bertako zerbitzarira, eta hemen hau izango zen, Eska Normanden momentu honetan, hemen antzazpi kapal daude, ikapal bat kalkulatzen nahi dena zuzenen. Bigarrena, zenbat produktu eraman behar dituen, pale horrek eta 15 doaz gainean, ez? Hoi da. Ordena jakin horretan. Oso ondo, Bingen, eskerrik asko. Robot hauek orduko 70 paleta osatzen dituzte, 1200 paletatik gora egunean. Behin Tetrisa osatuta, paleta filmarekin babesten da, etiketa jartzen zaio, eta orga batera igotzen da berriro. Irteteko prest dagoen eskari baten parte baldin bada, bidalketa nasara joango da zuzenean. Bestela, paleten biltegi automatikora itzuliko da instalazio honen beste birikara. Sistema guztiak atzerapenik gabe funtzionatzeko oso baliagarriak dira bi biltegiak, baita orgak ere. Sistema, azpisistema asko osatzen dute, eta azpisistema bakoitzak lan erritmo desberdina izan dezake. STV orgien bidez, sistema batek eta besteak izan dezaketen lan erritmoa konpentsatzen da. Oso harro gaude lortutako emaitzaz. 15 urte daramatzat hornikuntza kateko logistikan lanean. Eta uste dut, hau oso instalazio eraginkorra dela. Pakete asko prestatzeko gai da. Eskaerak osatuta, langileek kamioiak kargatzen dituzte. Ordu gutxi batzuren buruan, produktuak dagokien lekuan kokatuko dira supermerkatuetako apaletan. Hasieran zientzia fikzioa bazirudien ere, orain kosta egiten da pentsatzea, duela gutxira arte prozesu hau guztia eskuz egiten zela. Zenbat gauza egiten genituen lehen eskuz, eta zenbat utzi ditugun makinen esku. Sentsore, eragingailu, etengailu, motor, programa eta programazioak lana kendu digute. Piztu, itzali, itxi, zabaldu, jaitsi, igo, oztu, berotu. Ia dena automatizatua daukagu. Automatizazioa gure egunerokoaren parte da. Ia oharkabean pasatzen bazaigu ere. Begira, arropa jada ez du inork eskuz garbitzen, garbigailuak egiten du. Eta norberak nahi duenean gainera, etxean egon beharrik gabe. Nahikoa da mugikorretik agindu bat garbigailuak lanari ekin diezaion. Automatizazioaren parte hori ere bada. Gailuak agindua jaso behar du. Zuzenean edo programatua, baina aginduak beharrezkoak dira. Oraingoz, gizakion aginduak. Arropa garbigailua esan dugu, baina berdin esan genezaken etxeko berogailua, ontzi garbigailua edo robot xurgatzailea. Elektronika duen edozer programagarria da gaur egun automatizatzeko modukoa. Inguratzen gaituzten gailu gehienetan automatizazioa dago eta haren aldeko apustua egin dugu.
denok dakigu, eskuz idazten, baina ordenagailua edo mugikorra baliatzen ditugu idazteko. Ariketak egiteko berriz kalkulagailua. Paperezko mapak begiratzen badakigu, baina GPS-ak gidatzen gaitu toki batetik bestera. Autoan goazela, tunel batean sartzen bagara, autoak piztuko ditu argiak, edo euria hasten bada, sentsore abiatuko dute haizetako garbigailua. Eta aparkatzean atzeko autoa kolpatzeko zorian bagaude, sistemak geratzeko esango digu. Gizakion bizitza hobetzeko sortu dira eta sortzen ei dira sistema automatikoak, eguneroko eginkizunak errazteko, prozedura errepikakorrak eskualdatu eta makinen esku uzteko, norberak egin beharrekoa haien gain utzita. Eguneroko errealitatea da hori. Eskailera automatikoak egonda, inork gutxik egiten du betiko eskailerak igotzeko ahalegina. Xurgagailuak erratza ordezkatu du. Sega makina robotikoak. Kutxazain automatikoak betiko banku langilea. Automatek muntatzaileen lana aldatu dute muntaiak atean. Hegazkinak modu automatikoan gidatzen dira. Animaliek ere nozitzen dute automatizazioa. Behin jezteko makina probatu duen behiak ez du gizakien eskurik gehiago nahi. Adimen artifizialak beste pausu batzuk ematen ez dituen bitartean, automatizazioa oraindik ez da erabat autonomoa izango. Bergaran gaude, Erreka kooperatiban. Sistema adimendunen bidez kontrolatutako ate automatikoak egiten dituzte hemen. Bai irristailu ateak eta baita ate zabukariak ere. Ate automatiko batean, pertsonen nolabait interaktuatzen du atearekin, baina normalien ez dago kontakturik. Horretarako daude bai aktibazio elementuak eta bai seguridadea bermatzen duten elementuak. Aktibazio elementuak dira askotan sensoreak, txartelakin irikitzen ditugu ateak, atzarekin irikitzen ditugu ateak, eta horiek nolabait atearen aktibazioa bera sortzen dute, baina oso elementu importantea dira baita ere gure segurtasuna atearekiko bermatzen duten elementuak. Segurtasun elementuak pertsona atzeman eta talka egitea saiesten duten sentsoreak izaten dira. Horiekin batera, atea jozkero talka leuntzen duten gomazko babesak ezartzen zaizkie ateei, edo atzak harrapatzea saiesten duten sistemak adibidez. Bezeroaren beharrak entzun eta gero, abiatzen da ateak egiteko prozesua diseinu departamentuan. Ideia jasota, zer produktu eraldatu edo berritu behar den erabakitzen da, eta ingeniariak ideiari forma ematen hasten dira. Prototipoak ateratzen dituzte lehenik, eta balidazio probak egiten dira gero, ikusteko prototipoa bat datorrela jasotako eskaerarekin. Dena ongi badoa, serie mugatu bat ateratzen dute benetako instalazioetan jartzeko. Hor ere, arazorik ez badago, ate berria industrializazio fasean sartuko da. Errekan beti esate duna da gu gehala ateen fabrikante bat. Horrek esan nahi du, gu fabrikante esate dunean da kaula barruneratuta, diseinua, ekoizpena, muntaia eta mantenimentuko zerbitzu guztiak. Orduan gure balore handietako bada, diseinua barneratuta izatearena. Gure diseinua barneratuta eukitzeak, esan nahi du, gure soluzioaren jabe gehala eta hori eraldatu eta ampliatzen jungintezkela gure beharren arabera. Ateetako profilak, markoak egiten diren tokian gaude. Alegia, atearen egitura osatzen duten elementuak. Diseinuaren arabera edo bete beharko dituzten prestazioen arabera, profil desberdinak egiten dira. Kasu honetan, profil honek RC2 segurtasun arauaren araberako neurriak bete behar ditu.
Batzuk daude termikoki eraikuntza gehiago babestu edo landuko duten profilak. Beste batzu daude segurtasun anbitora bideratuta. Eta hor sortzen dira adibidez, RCB deitzen dian segurtasun normatibaren barruan zertifikatutako ateak. Produktu honen helburua sartze edo lapur edo intrusioko kondizio baten aurrean eragozpen bat sortzea atake hori egiten ari den pertsonarekiko. Aluminiozko profilak moztuz hasten da lana. Ebaketa bukatu eta gero markoa mekanizatu egiten da. Profilak prestatzeko lana bukatzeko, ate modelo bakoitzari dagozkion elementuak jartzen zaizkio kableatu osoarekin batera. Ateak mugiarazten dituen sistema errekako beste pabiloi batean egiten da. Diseinuan marraztutako osagai solteek, gerora ateari mugitzea eragingo diotenek, toki honetan egiten dute bat. Motorrak, elektronikak, eragingailuak, kableak eta abar, behar bezala elkartuta ateak mugituko dituzten sistemak osatzen dituzte. Mekanoa osatu eta gero, moduluetako bakoitza probatu egiten da, ongi dagoela ziurtatzeko. Galbae hori pasatuta, produktua etiketatu egiten da, horrela, jarraipena egin ahalko zaio. Behin paketatu eta gero, prest dago behar den tokian jarri dezaten. Fabrikako ate nagusia jartzen ari dira gaur. Profilak kokatzen dira lehenik, eragingailuak gero, beirazko ateak, eta beharrezko konexioak egiten dira. Atea osatuko duten elementu guztiak jarri ondoren, atearen programazioa dator, bezeroek eskatzen duten beharren araberakoa. Atea programatu dute eta espero zitekeenez badabil. Ate automatikoetara ohituta gaude, eta ohartu ere ez gara egin zenbat joan diren hobetzen. Etorkizunean ere, eraldatzen jarraituko dute. Gure sistema, bai, segurtasun aldetik, pertsonen trafikoa kudeatzeko balio du, horren inguruan estrategia, segurtasun estrategiak diseinatu daitezke, baina baita ere, edifizioak eta geroz eta diseinuak ikusten ditugu bidatzen dutela energian efizientzia, edo erekinen efizientzia. Alde horretatik, gure sistema beste sistema baten gainean jarri daiteke eta estrategia diseinatu daitezke, kontrolatzen dituztenak, ateak nola ireki, noiz ireki, ze abiaduran, ikusteko geroz eta energia gutxigo erabiltzeko sistema osoak, ez? Digitalizazioaren bidetik, eraikin adimendunetan partaidetza aktiboa izango dute ate automatikoek. Eraikinaren erabiltzaileak gauza izango direlako doikuntza guztiak urrutitik egiteko. Bai erabilerari eta baita mantentzeari dagokionez ere. Bukatzeko lanean jarriko zaituztegu, nahi baduzue behintzat. Aste honetan bertan zabaldu da On Zientzia bideo lehiaketara lanak bidaltzeko epea.
Elhuyarrek eta Donostia International Physics Centerrek antolatzen duten lehiaketaren 14. edizioa da hau, eta betiko moduan, gai zientifiko edo teknologikoei buruzko bideo laburrak 5 minutu zazpikoak aurkeztu ditzakezue, euskaraz, gazteleraz edo ingelesez. Bai, apirila urruti dago, baina ez izan erbia, jarri martxan, dordoka bezala. Datorren astera arte, agur!